Hombre, Ángel, zelan dara oso konfinamendua. Bai, ni ondo. Zertaz abiz. Bueno, gauzie da, oinarte egona zela artelan batzuk begitzen interneten, eta ez dakit zelan heldunaz, klasien landutako mito baten ingarrituta dagoen Rubensen artelan batera, eta eruditzea superpolita. Horatzen za... bai, Persefoneren baiketa ditzen da. Eta gauzie da, gogoratu nazela zutaz, agertzen dalako Hades mitoan, eta ez bazara gogoratzen, zu zara Hades, Angel, hildakoen jainkoa. Eta zelan ez dakizula zertaz doien. Bueno, gauzie da, Hadesek sekuestra goiten dauela Persefone, eta Persefone da Demeterren alaba, nekazaritzan jainkosa. Eta horregaitik Demeterrek izten dauz bere lur danak alde batera, eta ez dauz lantzen, orduen lurra bihurtzen da pasamortu baten. Eta horregaitik herritarrak hasten diez goze ziltzez azkenien ez dauz elikagairik. Eta, bueno, nire ustez azkenien mito horrek azaltzen da gutxi gora behera zelako egoera bizitzen ari garen ontze bertan. Ze, bueno, nik esango neban, pandemia hau dala baiketa, eta azkenien guk sentitzo gune dala gabizela hiltzen barrutik. Ze, azkenien, eta hori da Demeterrek sentitzen dauena, ezta? Dagoela oso triste, eta azkenien bere alaba ez dago beregaz, eta nik esango neban Persefone dala guretzat askatasuna dana, eta ez deko gunez gauz triste etzien, baituta. Eta, bueno, badakit jarri nazela sentimental, baina, bueno, horretarako dauz mitoak eta literatura, eta kultura grekoa. Eta, bueno, Angel, hori, gomendatze dut irakurtzie pare bat mito, konfinamendu honetan niretzako da bizelako izeten kriston denbora pasa, eta gainera horregaz ikastozulako pilo bat, eta... Zerta zabiz? Zabiz egiten oin? Angel? Zer egiten nire nahi zen, badago hor nire arreba, zegoen hor nire arreba, telebista ikusten, eta dakizunez, nahi zen oso pelma, janaz nire betiko berborrearekin, zenbait gauza espliketan. Ohartu naiz, gerkerako klasetan, entzuten ditugun zenbait termino eta hitzak, orain fama hartu dutela. Adibidez, telebista, berezko hitza, edo erderaz telebizion, grekeratik eta latinetik datorrela. Tele, urruneko, eta bista, edo latinetik bideo ikusi. Hau da, urruneko gauzak ikustea. Gero, ere, pandemia hitza, herri guztia harrapatzen duenez, hori zen nahi du. Pan guztia eta demos herria. Gero, ere, badakit, egoera pizkat paranoikoa dela. Hau da, kanpoko egoerei igual beldurra edukitzea. Eta, ezin gara kanpora joan, zeren beldurra ematen du, birusa hartzea. Gero ere, badakit norbait, igual, berarimaren ikerketa bat beharko duela amatzen denean, hau da, psikologo bat. Baina ez animau. Gogoratu Delfoseko hitza, hau da, denboraldi hau zure burua ezagutzeko oso garrantzitsua dela, hau da, noziz auton. Eta azkenik, erakitonenik hitzak oso importantak dira orain, pantarrei edo denara dariola. Bueno, agur Natale, orain noie deitzera garoari, bere berriak edo entzun nahi ditut. Angel, hola? Ondo, eta zu? Zelan jakin dozu. Laurestean abil irakurtzen. Eskilona? Hori da, juminela ikusten grekerako klaseagaz? Guztaiaten pile bat. Ezak horretan zetaz doien? Hori da, Agamenon itzultzen da nien Troiako gudatik, eta topetan da bere emaztea gizon batekin, eta honek biak hiltzen dabe Agamenon, eta gero enteretan da Orestes, eta Elektra bere seme alabak, eta itzultzen dietxera, eta hiltzen dabe ama eta maitalea. Todo una tragedia. Ni guztaiaten pilo bat, izen zan oso polita.
Zertan nabilen, hori, irakurtzen, esan dut, oin kuarentenan nekizen zerrein, eta badakizu datorren urtean ikasiko arte dramatiko, ero hori nahi dut. Eta esan dut, irakurriko tantzerki apur bat. Eta hauz lan jamon dugun klasean, esan dut, landukot berriro. Eta, pasageta iguela. Ni konturatu naz, grekera izan da super garrantzitsua, ezta? Kese guzpioa gauza. Gainera hoen egoera hontan, batez be, pandemia eta hitzen oidanak ezagutzen dugu zela, hizkuntza eta izan da super aberasgarria baietz. Eskerrak, Mireni, eskerrak hartu dugula grekera, Ya te digo. Induzula, berba natalegaz, esan duzu? Ze ondo eta zelan dago. Ikasten bebai. Unai, ez dakit. Igual deitukot, galdetzeko abertzelan dauen. Eta, Bale, Angel, ondo ibili. Agur. Unai. Hola, Unai. Zelan. Hola! Apur bat nekatuta gora honetan ez da guzti gaude berdin. Baina, ez dago importa. Justo neuen Homeroren Odisearen zati bat itzultzen, eta da super aproposa, ze gora honetan ez dakit gauden. Karonte ziklopearen kobazuloan edo Karibdiz zurrunbioan murgilduta. Eta bakarrik espero dut, atenia etortzi Leister eta Itakara itzultzera laguntzie. Egoera normala itzultzera zen dut. Klaro gustatzen jatela grekera. Da idioma, da hizkuntza super txukuna eta ordenatua. Eta bai morfologian eta sintaxin eta batez ere lexikoan. Adibidez gaur goizean ikusi dut. Latinen daukatela hitz bakar bat amor, esateko maitasuna, baina grekeran dituzte lau eta hemen apuntau dodaz, 10. Agape dela maitasuna mai baten inguruan, eros dela maitasuna pasioarekin, filia lagunei eta estorge gurasoi. Eta bebai hortik datoz gaztelaniako hitz batzuk, adibidez erotismo eta filosofia eta agape. Eta irudiote superinteresgarria. Orain badakizu zergatik izan nahi dudan filologoa. Eskerrik asko deitzegatik, egia nagoen apurtxo bat aspertut eta nahi naban norbatekin hitz egitie, eta guztariate zure egia. Agur!